Depresioa eta antsietatea maneiatzeko estrategiei buruzko tailerra. Lekitoko udalak Santa Katalina ibilbidearen bigarren faseko lanak hasi ditu. Lekeitio Euskadi Lagunkoia sarean talde eragilearen aurkezpena. Zapatuan katu baltzeguna eta 10. Lekitio Bixirik herrikrosa. Astebururako giro euritsua izango dugu eta temperaturak nabarmenki jaitsiko dira. Lekitoko udaleko emakumea eta berdintasun batzordeak emakumei zuzendutako depresioa eta antsietatea maneiatzeko estrategiei buruzko tailerra antolatu du. Tailerra 3 saiotan banatuko da. Azaroaren 9, 16 eta 23 arratsaldeko 5 7 kulturretxian. Parte hartzaileek eguneroko patologiak eta tratamendu farmakologikoari buruzko alternatibak ezagutuko dituzte. Era berean genero estereotipoek eta genero determinatzaileek osasunean duten eraginari buruz hausnartu nahi da. Baita familiaren eredua eta honek beraien osasunean duen eragina aztertu ere. Azaroaren 7 arte eman daiteke izena 946034100 telefono zenbakira deituaz, edota agurtzane marra ongintza abildua lekeitio.eus helbidera idatziaz. Lekitoko udalak oinezkoentzako zabaldu duen Santa Katalinako pasealeku berriaren ibilbidea eta herriko eraztun berdea osotzen joateko helburuarekin jarraituz, pasealekua luzatuko du kulunkak edo kolumpioak dauden gunera arte. Lanok orain dela egun batzuk hasi dira eta 164.927,26 euroko inbertsioa suposatuko dute. Lanak abenduaren bukaeran, gabonetarako amaituko dira. Otsailean Lekeitioko udala, Lekeitio adinekoekin herri atsegina proiektuan sartu zen. Bere helburua gure herria adin guztientzat atsegina bihurtzea da. Talde eragile hau ikusten duzuena da, baina arlo desberdinetan landuko dugu Euskadi Lagunkoia edo Lekitxo Lagunkoia izateko, ez? 8 arlo landuko diraz, etxe bizitza, garrailua, eraikinak, harremanak, pertsona arteko harremanak, eta bar, ezta? Orduan, naiz eta lan talde hau izan, talde motorra edo talde eragilea, datorren urtetik aurrera hasiko gara herritzarren parte hartzia deialdi jatxea bai, ezta? Eurak parte hartzeko. Arlo desberdinak jorratu beharko dugu zelako eta danon artean egin beharko dugulako Lekitxo atsegina izatia herritzar guztiak. Zapatuan azaroaren 4 katu baltzeguna ospatuko da. Goizean hasi eta gauer arte musika, dantza, antzerkia, kale jira eta bar egongo da. Aurten betiko lez 14. edizioa ospatuko du, katu baltzena azaruen 4 izango da. Eta betiko modura hasiko gara eskolapian talde ezberdinen arteko hamaiketakua einaz. Gero pregoia irakurriko da eta pregoi ostian erakusleio onena saritzen jungara kale jiriaz, bandia launduaz. Eta 5 artetan daukagu antzerki bat ikusgarri aretuan, umientzako dana. Segidan pasakaile baten goda plazara, eta horre gongo da txokolatadia, horren ondoren etorkizunakoak dantza bat eskeniko gaitxuez, eta segidan ekuiko Lekitxoko diabruak. Eta hori amatxuta gero, Lekitxoko txarak irakurteko dau, kalerik kale, kaliek animatuz, gabeko 10 edo 11 hartian. Zapatuan kirola egiteko aukera ere izango dute aurreta nagusiek, 11:30 aurrera 10. Lekitio Bixirik herrikrosean. La llamada. Maria eta Susana uda pasatzera joan dira Segoviako herri bateko mojen kanpamendu batera. Gauez inguruko diskoteketara joaten dira divertitzera. Gau batean, Mariari jainkoa agertuko zaio. Habría que charlarlo con el Vaticano ya. ¿Qué llama? ¡Ve buscando un prefijo! Las luces apagadas y las piernas abiertas. Eguraldia. Gaur giro eguzkitsua izan dugu 23 gradur arteko temperaturekin. Bihar eguerdira arte antzeko giroaz gozatzeko aukera izango dugu, baina arratsaldetik aurrera hodeiak ugarituz joango dira eta gau partean baliteke zaparradaren bat botatzea.
Temperaturak 16 eta 22 gradu artean kokatuko dira, hegoaldeko haizeari esker. Larun batean ipar-mendebaldeko haizeak temperaturen jaitsiera eragingo du. Minimoa 14 eta maksimoa 20 gradutan mantenduz. Eguerdirarte giroa hodeitsua egongo da. Arratsalderako zaparradak espero ditugu eta baliteke trumoitsuak izatea. Igandean giro euritsua izango dugu egun guztian zehar. Eta noizbehinka zaparrada mardulen bat bota dezake. Ipar-mendebaldeko haize bolada gogorrek temperaturak 15 gradutik bera mantenduko dituzte.